Euskal Herriko Dantza Txapelketaren 3. saria, Amets Amubieta eta Larrañaga, Azpeitiko ikastea. Larrañaga eta Amets Amubieta, Azpeitiko ikoteak lortu Euskal Herriko Dantza Txapelketaren 3. saria. Eta bigarren sari honen irabazleak jaun Andreok, Iker Sanz eta Ane Unikola. Gaur egon mesedez, Lezo eta Bilabonako ikotearen bat. Hortze dira, eki alduzunen eskutik, bigarren sari honen esotzen, Iker Sanz eta Ane Unikola. Euskal Herriko 51. Dantza Txapelketako irabazleak. Xabier Arrola eta Isoia Mesa. Garo gero bat mesedez. Segitzen ez ditugu. Eta Idoia Bezala. Iruako udalerria ordezkatzen. Iaz irabazi zuten, 2016an irabazi zuten eta aurten ere hementxe ditugu. Eroski bidaiakek lau bidai oparitzen dizkie saria ematen, udal zinegotzi den Eluska Gerriko, hau lehenengo saria badakizue saria asko dituzuela. Lagunak ere bai, elkarrekin balantzeko. Bai, beste, hobeto ezin dago, nosike bai, oso pozik, bai, guandixin iztu zeinen pixkat, Aurtengoa badakigu gaina, beneko zaila izan dela zuentzako prestatzea txapelketa, ez? Egoeraneko berezian egon zarete, ez? Bai, Xabier Romako, eta horretik ama, behai eskerrak emagizkiot, oza, hemen egoteatik, onean etortzeatik, Erasmusen egoteatik, baina, ostra, behai, zorionak... Erromatik etorri zara ona, dantza lehegera parte hartzea, pentsa! Urte osoko lana hola horretik, azkenen, segurako txapelketa hau da azkeneko txapelketa ez, denboraldi osokoa eta guia urtarrietik lanen hastegean hola bait, txapelketak eta prestatzen, eta azkenen, pena da ez, urte osoko lana eta gaina emaitza osonak lortu dituela, azkeneko txapelketa honetan alde bat egozta orduan. Azkenen kompromiso gaurko egunez txapelketa honekin, baita ere bikoteakin orduan, ez zen zalantzaik honea etortzeko txapelketa honetan. Eta